Bizkaiko ekonomia aztertzen hasteko, hauek izango dira hasierako gure funtsezko urratsak. Hasteko, datu estatistikoak jasotzeko iturri nagusiak identifikatzea. Gero, Bizkaiko ekonomiaren deskripzio orokorrerako iturriak zehaztea. Eta azkenik diagnostikoak, helburuak eta estrategiak lantzen hasteko metodologia lantzea. Bizkaiko ekonomiari buruzko datu estatistikoak eskuratzeko iturriak anitzak dira. Batez ere, jakina, Bizkaiko ekonomiaren aurrean berezko ardura duten erakundeak eta hauen aldiroko argitalpenak azaltzen dira zerrenda honetan. Adibidez, Bizkaiko Foru Aldundia bera, Merkataritza Ganbera, CEBek, eta baita unibertsitateak ere, Bizkaiko Foru Aldundiarekiko hitzarmenen bitartez, Deustuko Unibertsitatea eta Euskal Herriko Unibertsitatea. Funtsezko iturriak hauek izanik ez dira bakarrak. Interes handiko informazioa dago beste hainbat iturritan ere, publikoetan zein pribatuetan. Laburbilduz, hauek izan daitezke Bizkaiko ekonomiari buruzko datu estatistikoak eskuratzeko iturri nagusiak argitaratzen dituzten erakundeak. Bizkaiko Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, Eustat, INE, Eurostat, sindikatuak, CEBek, Merkataritza Ganbera, unibertsitateak, gaindegia edo BBVA Research besteak beste. Informazio iturriak garrantzi handikoak dira ez bakarrik Bizkaiari buruzko datuak lortzeko, baita ere Bizkaitik kanpoko datu konparatiboak eskuratzeko. Argi utzi dugunez, Bizkaiko ekonomiaren deskripziotik diagnostiko eta proposamenera igarotzea da Ekai Zenterrek proposaturiko bidean helburu funtsezkoenetariko bat. Horretarako, funtsezkoa da Bizkaiko ekonomia baloratzeko gai izatea, eta batez ere, ikuspegi konparatibo batetik baloratzeko gaitasuna izatea. Kanpoko datu konparatibo horiek oinarrizkoak izaten dira ekonomiaren deskripziotik, ekonomiaren diagnostikora eta proposamenetara igaro ahal izateko. Batez ere, Bizkaiarekin batera egitura instituzional berberetan dauden esparru geografikoen datuak, Euskal Herrikoenak, edo antzeko egitura geografiko edo ekonomikoak dituztenenak. Arrazoi hauengatik, hasteko, interes handikoak izan daitezke Euskal Autonomia Erkidegoari buruzko informazio estatistikoa eta honekin batera Araba eta Gipuzkoari buruzkoa. Ikuspuntu honetatik, Eusko Jaurlaritza edo Eustat izan daitezke kontutan hartzeko instituzioak arlo publikoan. Baina baita ere adibidez, Confebask, sindikatuak, unibertsitateak edo BBVA Research. Interes handia dauka gaindegiak EAEtik kanpoko Euskal Herriko datuekin Bizkaiko informazioa alderatu nahi baldin badugu, Nafarroa edo iparraldez ari gara. Espainian, bereziki interesgarria da Instituto Nacional de Estadistikak, INEk, argitaratzen duen probintzien estadistika. Azkenik, Eurostatek eskuragarri uzten duen NUTS 2 direlako erregioi buruzko informazio ekonomikoa ere garrantzi handiko erreferentzia izan daiteke. Hala ere, informazio estatistikoa, jakina, ezin da izan behar erreferentzia bakarra ekonomia baten diagnostikoa oinarritzeko edo ekonomia horren inguruko proposamenak egin ahal izateko. Eta dakigunez, hauek dira guretzat lan horren helbururik funtsezkoenak. Funtsezko urrats horiek eman ahal izateko, batez ere azterketa eta komentario kualitatiboak hartuko ditugu kontutan. Erakunde publiko eta pribatuek, adituek eta bar, egindako azterketak, komentarioak, balorazioak, ideiak eta proposamenak. Informazio guzti hau, datu estatistikoekin batera, oinarritzat hartuko dugu. Horren gainean etorriko da Ekai Zenterren ekarpen kualitatiborik garrantzitsuena. Ekai Zenterren beraren esperientzia, hausnarketa, lana eta kontrastea izango dira tresna funtsezkoak diagnostiko propioak lantzeko eta nahi ditugun ideiak eta proposamenak mahai gaineratu ahal izateko. Balorazio eta proposamenak landu ahal izateko, bereziki hartuko dugu kontutan Europar Batasunean gero eta indar handiago hartzen diren S3 direlako erregio garapenerako estrategiak. Bestaldetik, ekonomia instituzionalaren ikuspegia ere hartuko dugu oinarritzat, eta industri politikaren ohiko tresna estrategietatik aparte, ekonomiaren lehiakortasunarekin lotutako beste esparru politikoak ere aztertuko ditugu. Eta bereziki, enpresen inguru instituzionala eta erreforma estrukturalen egoera eta beharra. Bukatzeko, AMIA erabiliko dugu tresna metodologiko moduan, Bizkaiko ekonomiari buruzko diagnostikoa modu sistematikoan lantzeko. Honekin, aukera, mehatxu, indargune eta ahuleziak identifikatu ahal izango ditugu. Ahaztu gabe, jakina, AMIA lantzeko garatu ohi diren akats metodologikoak eta batez ere metodologia hau egokiro aplikatzeko, AMIA beraren azterketa eta interpretazioa sakon eta ganoraz egiteko beharraren jakitun, hau ekiditeko neurriak hartuko ditugu.